Argi ikusten duguna solatarrakalarekin amaitzea posible dela, hainbat adibide praktikok adierazten diguten bezala, esateko Gipuzkoako epaitegitako komisaldietako garbitzaileek 280 egunetako lan uztearen ondoren solatarrakala 170 murriztea lortu zutelako, edota Elorrioko udalak azpi kontratatutako garbikuntza langileak 5 hilabeteko greba burutu eta gero kolektiboaren soldata 120 baino gehiago igotzea lortu zutelako, eta ezin ahaztu ere oraintxe bertan borrokan diharduten Euskal Herriko Unibertsitateko eta Hezkuntza Sailak azpi kontratatutako garbitzaileen kolektiboa. Lan berdina, soldata berdina lelopean. 13ko soldata arrakala salatuz Jaurlaritzako garbitzaileen aldean, hemen ere 1200 langiletikan gora. Araudia eta markoak badaude, erabaki konkretuak hartzeko. Eta gaur, Euskal Sozialistak eta Eusko Abertzaleak taldeak aurkeztu diguzuen ebazten proposamenean ez duzue adosten aldaketak eragingo dituen inongo neurririk. Inolako konpromezurik ez duzue hartzen ezberdintasun egoera hauek aldatzeko eta gure eskaerekin ez duzue bat egin. Tamalez, ekarri ditugun hainbat proposamen ezin izango dira aurrera atera, eta bai, ausartak izateko garaia eta ausartak izateko garaia dela eta hala izatea eskatzen dizuegu. Frogatzeko garaia, agian hankasartzeko ere bai, baina ibiltzen hastekoa. Argi geratura, erpin askotako egiturazko gaia dela eta soilik errora joaten konpondu ahalko dela. Horretarako, sistema sozioekonomikoaren berrantolaketa bat behar dugu, non zaintza zentrala izango den. Lan guztiak berdin aitortu eta baloratuko diren eta guztion artean banatuko diren. Emakume eta gizonen arteko soldata arrakalarekin amaitzeko ausardia politikoa behar da. Politika feministak behar dira. Hemen bai dago gakoa. Gainerakoak hitz hutsak dira, sakoneko aldaketak ekarriko ez dituzten ekintza mugatuak, eduki politiko sustutako berdintasun politikak. Jardezagun emakumeen bizitza erdigunean, eta errotik dena aldatzeko ari gara eta lanean.